Kaixo, gaur pelusas jolasarekin gatoz. 8 urtetik aurrera gomendatuta, 2 eta 6 jokalarien artean 21 minutuko partida. Goazen ikustea. Instrukzioak eta pelusa karta pila bat. Prestakuntza oso erresa da. Karta zabaldu eta ez du beste zer gehiago. Bastante suerte jolasa da hau. Adibidez, ni hasiko naiz, vale, hor hasiko dira kartak hartzen, eta kartak bere aurrean jarriko da. Orain, karta berdina ateratzen bazaizu, zurearen gainean zenbaki berdina jarri dezakezu, baina hiru fila baino gehiago edukiez gero, errepikatu egiten den zenbaki bat lortzen badegu, deskartea, karta guztia galtzen ditugu. Jarraituko duzu edo plantatuko zea, bi aukera ditugu. Bera, hor plantatu egiten da, ez da arriskatuko. Guazen hemen. Nik bostekoa daukat, berak hor bosteko denez, lapurtu diezaioket karta. Eta, orain plantatuko naiz, ez ditut 3 baino gehiago izan nahi. Bera, orain bere txanda denez, hauek lehen plantatu denez, gorde egingo ditu, eta berriro hasiko da. Plantatu egiten da, eta nik hauek gordeko ditut, eta ateratzen joango naiz. Arriskatuko naiz ikus ezazuen, orain 3 baino gehiago ditut, ezta? Beraz, orain asko arriskatu naiz, bat errepikatzen dut, eta denak galdu egiten ditut, eta hauek deskarteko montoira juten dira. Bere txanda. Hoiek ja irabazi egin ditu eta berriro hasiko da. Arriskatzen jarraitzen du. Plantatzen da. Oraini bosta lapurtuko diot. Eta plantatu egingo naiz. Berak hauek gorde eta berriro. Eta horrela jarraituko luke jolasak karta guztia bukatu arte. Karta guztia bukatzean gehien ditunak partida irabazi egiten du. Jolas nahiko famatua da hau. Gure etxean egia esan ez dugu inoiz asko jolastu. Beste gogokoago batzu ditugu. Baina, bueno, hala ere gustoko dute. Beraz, badakizue, probatu, jokatu eta gozatu.